dan kalera kalera bakea eta askatasuna irabazteko ekimenak falta ditugunen maila antolatu dugu hemen gune honetan ausentzien maila kartzeletan dituzten 350 gizon emakumeen ausentzia exilioan eta deportatuta dauzkaten dozenakaren ausentzia gure herri honen historia zaharrean behin eta berriro bizi izan dugu sentsazioa da. Milaka etxeetan urte askotan zehar familiak biltzen diren egun hauetan haren mingarriagoa suertatzen da etxeko kide bat falta denean. Egunero nabaritzen da ausentzia hori etxeetan, baina egun hauetan gehiago. Horregatik ekitaldi xume honekin gogora ekarri nahi genituen presoak, ieslariak, deportatuak eta bisitetan, errepidetan dabiltzaten familiar eta lagun guztiak. Gaurko eguna izaten da munduaren erdian gutxienik bake hitza hau guztietan egoten dena. Mundu guztia entzungo dugu bakeaz hitz egiten. Gerrak antolatzen dituzten presidenteak, arma fabriketako lehendakariak, esklabotzan aurrean dituztenak, mundu guztia gaur bakeaz hitz egiten du. Zinikoki, maltzurki, bake hori ez dugu nahi. Horregatik gusten dugu, hemengo leloa, kalera kalera, bakea eta askatasuna irabazteko oso asmatua dela, oso egokia dela. Ez baita posible, ez hemen eta ez inon, bakea eraikitzerik ez bada askatasuna eta justiziaren gainean. Hemen falta ditugun gizon emakume horiek hori sinistu dutelako egin dute eta egiten ari dira ibilbide guzti hori. Daukaten guztia ematen, herri honek bestelako etorkizun bat izan dezan. Gu preso horiok, deportatu eta ieslari horiok, oso ondo dakigu hori, eta herritarren gana helaratzen nahi genuen mezu hori. Inoiz baino gogoan ditugu, barneago ditugu, eta hitza ematen dugu gaurko egunean hemen, gure ahalegin guztiak egingo ditugula, ahalik eta azkarren preso ieslari eta deportatu guztiak etxera ekartzeko. Ez dadin gertatu, datorren urtean eta urrungoan ausentzien mai hauen presentzia tristea eta mingarria antolatu beharra. Bukatzeko, esango dizuet, egun hauek alai pasatzeko, familian, disfrutatzeko, etorkizuna ez dago idatzita eta egunez egun bizi behar dugulako. Baina ez aztu presoekin, ieslariekin, deportatuekin, senitartekoekin, munduan sufritzen ari diren gizon emakume guztiekin, Palestinako presoekin, Kurdistango emakume eta gizon borrokalariekin, munduan zehar, gizarte berri bat, mundu berri bat irekin nahi duten guztien aleginakin bat egiten dugula guk ere. Besterik ez, mila esker. JK preso ieslari eta deportatuak etxera ekarri arte. Thank you.